Kaixo denoi eta ongi etorri euskerazko Wikipedia ezagutu eta editatzen ikasteko prestatu dugun ikastarotxo honetako laugarren bideora. Bideo honetan gauzak nola egiten diren ikusiko dugu, beraz praktikoa izango da batez ere. Horregatik, hasi aurretik bi ohartxo edo bi gomendio eman nahi dizkizuet. Lehenengo gomendioa, ez baldin badezute ikusi, ikusi hirugarren bideoa. Hemen ez dut azalpen askorik emango, hirugarren bideo horretan eman ditudalako. Lotura jarriko dizuet hemendik. Eta bigarren gomendioa da, zuek ere nerekin batera egitea hemen esplikatuko ditudan pauso guzti horiek. Eta hau esan da, hasiko gara. Lehenengo egin behar deguna da, kontu bat sortzea. Badakit esan degula, Wikipedian editatzeko ez dala beharrezkoa kontu bat izatea, anonimoki ere egin daitekela, baina bueno, kasunetan, kontu bat sortuko dugu. Horretarako, hemen goien dagoen sortu kontua aukeran klikatu, eta egin behar degun bakarra da, erabiltzaile izena aukeratu, eta pasahitza jartzea. E-mail bat jartzeko aukera ere ematen du, eta nik gomendatzen dizuet jartzea, ze hori da pasahitza ahazten baldin bazaizue, berreskuratzeko modu bakarra. Horretarako balio du. Eta hauxe eginda, listo, gure kontua sortuta dago. Eta sortu kontua aukeraren ondoan, hasi saioa aukera ere badaukagu, baina kontua sortuta daukagunean, saioa hasteko. Hemen gure erabiltzaile izena eta pasahitza jarri, eta listo, saioa hasita. Izena ematen dezutenean eta saioa hasten dezutenean, hemen goikaldean, hainbat aukera irekiko zaizkizue. Hauen artean, gaur bati buruz hitz egingo dugu. Proba horria. Proba horria litzateke Wikipediaren baitan gure kuaderno pertsonal moduko bat. Bale? Ba, ez baldin badet artikulu bat zuzenean editatu nahi, aurretikan landu nahi baldin badet, eta pres dagoenean publikatu nahi baldin badet, nire proba horrian egingo dut. Edo ez baldin banago oso seguru zerbait nola egiten den, eta nahiago baldin badet lehenago nire kuadernoan egin, horretarako proba horria erabili dezaket. Kuaderno pertsonal bat da, baina aldi berean publikoa da. Hau da, norbaitek ikusi nahi baldin badu, ni nire proba horrian zertan ari naizen lanean, sartu daiteke eta ikusi dezake. Edo editatu dezake baita ere beste pertsona baten proba horrian. Irekia da, Wikipediako gauza guztiak diren bezala. Lasai erabili dezakezute probak egiteko eta nahi dezuten idazteko, baina kontutan izan norbaitek irakurri nahi baldin badu, irakurri dezakela, beraz ez idatzi kontu pertsonal sekreturik, ez horrelakorik. Artikulu bateko elementu garrantzitsuenak nola editatzen diren ikusteko, artikulu bat hartuko dugu adibide bezala eta gure proba horrian landuko dugu. Beraz, egingo detena da, pestainatxo batean nire proba horria ireki eta beste pestainatxoan adibide bezala erabiliko deten artikulua irekiko dut. Adibide bezala erabiliko deten artikulua patata tortilla da. Hemen daukat artikulua eta hemen daukat nire proba horria. Konturatu baldin bazeaten, nik bilaketa egiterakoan patata tortilla jarri dut, baina hemen artikuluaren izenburua patata arrautzopil da. Honek ze esan nahi du, ba, Wikipediak Euskaltzaindiaren arauak errespetatzen dituela, eta Euskaltzaindiaren arabera tortilla esateko modu egokia arrautzopil da. Horregatik, izenburu bezala patata arrautzopil jartzen du, nahiz eta bilaketa egiterakoan patata tortilla jarrita ba bideratzen nauen artikulu honetara. Izan ere, gauza bat da Euskaltzaindiak zer esaten duen eta Wikipediak errespetatzen du, baina gero jendearen erabilera ohiturak ere kontutan hartu behar dira bilaketak egiterakoan. Horregatik, patata tortilla bilatuta ere agertzen zait emaitza. Egingo dudana izango da, hasierako parrafoa kopiatu, nire proba horrian itxatxi eta daukan formatu guztia kenduko diot, utxetik hasteko. Bale, beraz, nire proba horrian daukat patata tortilla artikuluaren sarreratxoa. Artikuluan bertan ikusi dezakegu patata arrautzopila eta patata tortilla, ba, bueno, kontzeptua izendatzeko erabili ditugun bi moduak, letra lodiz agertzen zaizkigula, bale? Orduan, hori da egingo deguna gure proba horrian ere. Letra lodiz jarriko ditut, hauek biak. Aukeratu, eta hemen formatoa emateko aukera ematen didan botoian klikatu, eta lodia da lehenengo aukera. Bertan eman, eta kitxo. Klikatu, eta lodia. Aukera honetan klik egiten baldin badezute, ikusiko dezute beste aukera batzuk ere ematen dituela. Ba, letra etzana jartzeko adibidez, noizbaiten erabili behar baldin badezute, hemen dago. Eta gehiago aukeran klikatuz gero, ba, bueno, irikiko zaizkizue beste hainbat aukera. Hauek normalean ez dira erabiltzen, baina noizbait behar baldin badezute goi indizea, azpindizea eta horrelakoak zerbaitetarako, ba, bueno, jakin hemen daudela, bai? Baina, guri oraingoz interesatzen zaiguna, esan bezala, letra lodia da, eta, kitxo, jarri dugu, patata arrautzopila eta patata tortilla, lodiz.
Artikulura itzultzen baldin bagara, ikusten dugu sarreraren ondoren eduki taula daukagula. Bai, eduki taula hau gogoratu esan genuen automatikoki sortzen dela, artikuluari ematen diozun egituraren arabera. Hori da, gure proba horrian egingo deguna. Hemen agertzen diren atal hauek sortuko ditugu gurean ere bai. Ez ditut denak sortuko, eta baten bati azpia atalen bat ere jarriko diot, bai, ikusi dezagun nola funtzionatzen duten. Bueno, hauek dira nire artikuluari sortu dizkiodan atalak, bai? Historia atal bat izango da, aldaerak beste bat, prestakuntza beste atal bat, eta prestakuntzaren barruan azpi atal bat sortuko dut tipula izenekoa, ba, tipulari buruz hitz egingo degulako, eta tipularen barruan beste azpi atal bat eztabaida izenekoa, bai? Ba, tipularen inguruan dagoen eztabaidari buruz ere hitz egin nahi detelako artikulu honetan, imaginatu dezagun. Eta azkenengo atala erreferentziena. Egitura hemen daukat, orain egin behar detena da bakoitzari dagokion formatoa eman. Nola egingo dut hau? Oso errez. Historia atalburu bat izango baldin bada, hemen aukeratuko dut edo jarriko dut kursorea dagokion lekuan eta klikatuko dut paragrafoa jartzen duen leku honetan. Hemen zabalduko zaizkit aukera ezberdinak. Esan bezala, historia kasu honetan atalburu bat da, beraz, atalburua dela esango diot. Aldaerak esan dugu berdin. Beste atalburu bat. Prestakuntza ere bai, atalburua. Eta esan dugu tipula prestakuntzaren barruan sartzen den azpiatal bat dela, beraz lehenengo mailako azpiatalburua izango da. Eta eztabaida honen barruan sartu behar degunez, bigarren mailako azpiatalburua izango da. Eta bukatzeko erreferentziak, hau ere atalburua. Eman diot egitura bat nire artikuluari, jarri diot bakoitzari dagokion formatoa, baina oraindik ez zait agertu eduki taula hau. Zergatik? Ba bueno, oraindik aldaketak egiteko atalean nagoelako, editatzen ari naizelako. Eduki taula ez da agertzen artikulua editatzen ari naizenean. Eduki taula ezin delako zuzenean editatu. Horregatik, hemen sakatzen baldin badet, aldaketak argitaratu aukeran sakatzen dudanean, agertuko zait eduki taula. Aldaketak argitaraturi emango diot. Ez dute zer jarriko hemen. Eta ikusten dezuten bezala, orain bai, eduki taula agertzen da nire proba horrian sortu deten artikulu honetan. Baina berriz, aldaturi ematen baldin badiot, desagertzen da. Aldaketak argitaratu botoia, gure proba horriaren kasuan, gorde botoia bezala ulertu beharko genuke. Bai, hau da, honek ez du esan nahi argitaratzen ari naizen hau artikulu bat bihurtuko denik edo horrelako ezer. Ez, da nire proba horrian egiten ari naizen aldaketa hauek gordetzeko modu bat. Wikipediak ez ditu gauzak automatikoki gordetzen, beraz, zerbait gorde nahi dudan bakoitzean aldaketak argitaraturi eman behar diot. Bueno, beraz, jadanik nire artikuluaren egitura osatuta daukat eta ikusi dugu atalburu bakoitzari formatoa nola ematen zaion. Urrengo elementua loturak lirateke. Patata tortillaren artikulua hartu dudanez adibide bezala, ba bueno, patata tortillarekin lotura duten bi kontzeptu interesgarri, patata eta arrautza izan daitezke, ezta? Beraz, patatari eta arrautzari lotura jarriko diot. Nere proba horrian patata eta arrautza lotura bihurtzeko zer da egin behar detena? Aukeratuko dut lotura sortu nahi diodan hitz hori eta hemen lotura jartzeko botoiari sakatuko diot. Sistemak berak bilaketa egiten du euskarazko Wikipediako artikuluen artean eta horren arabera eskaintzen dizkit emaitza batzuk. Hemen lehenengo aukera bezala patata zomorro agertzen zait. Zergatik bilaketa egiteko erabili duten kontzeptua patataz delako eta bueno, zeta hori ere hartu du eta horregatik patata zomorro agertzen zait. Ez da hori nire interesatzen zaidan lotura, interesatzen zaidana bigarrena da, patata. Klik egin eta kito, lotura sortua. Eta bigarren kontzeptua, bigarren lotura esan deguna, arrautzez litzateke, beraz, arrautzez aukeratuko dut, eta berdin, lotura egiteko esango diot. Kasu honetan, hitza bera pixka bat aldatu denez, arrautzez jartzen duenez bilaketa egiteko, ematen dizkidan emaitzak arrautzesne, arrautzaztatze eta horrelakoak dira. Ez da justu nik bilatzen detena. Kasu honetan egin behar detena da bilaketa hori pixka bat findu. Borratuko ditut azkenengo letra hauek eta errora joango naiz. Eta horrela ikusiko dut zein diran ematen dizkidan emaitzak. Lehenengo esaten didana arrautza da, baina fijatzen baldin banaiz azpian jartzen duena da embrioia garatzen hasten den ontzi organikoa.
Ez da hori neri interesatzen zaidan artikulua. Neri interesatzen zaidana bigarrena da, arrautza eta parentesi artean janaria. Horri emango diot eta lotura egina dago. Beraz, bi kontzeptu hauek, patata eta arrautza, lotura bihurtu ditut eta kito. Gogoratzen badezute aurrekoan esan genuen loturak batzutan urdinez agertzen direla eta beste batzutan gorriz. Gorriz agertzen dira artikulu hori oraindik ez baldin bada existitzen. Patata tortillaren artikulua begiratzen baldin badugu, pixka bat bera jetxita ikusten dugu hemen badagoela gorriz agertzen den lotura bat. Esaldiak jartzen du Suitzan rosti izeneko errezeta egiten dute. Patatak bai, baina arrautzak erabiltzen ez dituena. Ba bueno, rosti kontzeptua bada interesgarria patata tortillari buruzko artikuluan, baina ez da existitzen. Nola sortzen dira lotura hauek? Ba oso errez. Zuk zerbait idatzi eta sistemari esaten diozunean lotura egiteko, berak egiten duen bilaketa horretan emaitzarik aurkitzen ez baldin badu, kasu honetan noski ez duela aurkitu emaitzarik, aukera hau eskaintzen dizu, horri hori oraindik ez da existitzen. Eta bertan klikatuz gero, kito, lotura gorria sortuta dago. Bueno, ezagatuko dut hau, ez igulako ezertarako balio. Beraz, badakigu ja da nola sortzen diren loturak. Urrengo elementu garrantzitsua erreferentziak dira. Erreferentziak, patata tortillaren artikuluan ikusten baldin badugu, sarreran bertan badaukagu erreferentzia bat. Tipula terminoaren ondoan bat zenbakia daukagu. Patata tortillaren artikulua adibide bezala erabiltzea gustatzen zait, ba bueno, tipulari buruz hitz egiteko aukera ematen digulako. Zer gertatzen da patata tortillarekin eta tipularekin? Ba bueno, badago eztabaida bat, badago debate bat, esaten duena batzuen ustez patata tortillak derrigor tipula eduki behar duela eta beste batzuen ustez, ba ez. Objetiboki patata tortilla izan dadin, ez du tipularik behar. Naiz eta zuk pentsatu patata tortillak tipula behar duela eta naiz eta gehiengo batek pentsatu patata tortillak tipula behar duela, objetiboki eta neutraltasuna mantenduz hori ez da horrela. Eta beraz, definizioan patata eta arrautza aipatuko ditut, baina tipula ez. Hala ere, iritzi oso zabaldua da patata tortillaren ohiko osagaietako bat tipula dela. Eta horrelaxe jartzen du sarrera honetan. Batzuetan, beste osagai batzuk ere gehitzen zaizkio. Tipula edo piperra dira ohikoenak. Orain hitz egingo dugu piperrari buruz, baina lehenengo tipulan zentratuko gara. Ikusten dezuten bezala, tipulak lotura izateaz gain, bat zenbakitxoa dauka alboan. Honek erreferentzia bat daukala esan nahi du. Nik ezin dut jarri tipula dela ohiko osagaietako bat, ez baldin badet esaten honen erreferentzia zein den. Bat zenbakitxo honetan klikatzen baldin badet, eramango nau horri dagokion erreferentziara, eta, bueno, irikiko dut fitxa berri batean ikusteko zer den. Kasu honetan, erabiltzen den erreferentzia, ba, bueno, ezaguna eta onartua den edabide bateko sukaldaritza blog batekoa da. Erreferentzia bezala zer erabili daitekeen eta zer ezin den erabili eztabaida ere egin liteke, baina bueno, ez da gauza bera nere amak bere sukaldaritza errezetak publikatzeko erabili dezakeen blog bat edo zabalpen bat eta onarpen bat duen edabide bateko sukaldaritza blogak esaten diguna. Kasu honetan, bueno, hau erabiliko dut erreferentzia bezala ikusteko nola sortzen diren. Nere proba horrira itzuliko naiz, eta hemen erreferentziatu nahi deten kontzeptuaren ondoan jarriko naiz. Kasu honetan, tipula da erreferentziatu nahi detena, eta hemen daukat erreferentzia izeneko pestainatxoa, eta bertan klikatuta irikiko zait erreferentzia sartzeko aukera. Erreferentzia gehitzeko hiru modu daude. Lehenengoa automatikoa, bestea eskuz egitekoa, eta azkena berrerabiltzekoa. Ba, artikulu batean erreferentzia berdin bat erabili behar baldin badet behin baino gehiagotan, berrerabiltzeko aukerari emango nioke, eta kito. Modu automatikoan, zuk sistemari elementu bat ematen baldin badiozu, izan daiteke URL helbide bat, edo liburu baten ISBN zenbakia, edo artikulu zientifikoen kasuan DOI zenbakia, edo bueno, beste aukera batzuk ere bai, zuk horietak, elementu horietako bat ematen diozu, eta berak automatikoki sortzen du erreferentzia hori. Kasu batzuetan, automatikoak ez du funtzionatzen, eta bueno, ba eskuz sor daiteke erreferentzia hori. Baina guk automatikoarekin proba egingo dugu, kasu honetan esan bezala tipularen erreferentzia sortuz. Horretarako, ba, blog honetako URL-a kopiatuko dut, eta hemen, bilaketa egiteko gune honetan, itxatxiko dut eta sorturi emango diot. Beak, pentsatzen du pixka bat, bilaketa egiten du, eta eman ditia da bilatzen ari zen lotura hori. Txertaturi emango diot,
Eta ikusten dezuten bezala, bat zenbakitxoa agertu da hor, deia erreferentzia hori kokatuta dago bertan. Patata tortillaren artikulura itzultzen baldin banaiz, gogoratuko dezuten bezala, nik bat horri klik egin diodanean, hemen klik egin dudanean, bera bidali nau, erreferentzia zerrenda batetara. Bai, erreferentzia zerrenda hau ere sortu behar dut nire artikuluan. Eraz, proba horrira itzultzen baldin banaiz, hemen erreferentziak izeneko atala sortu deten leku honetan, erreferentzia zerrenda hau sortu behar dut. Nola egiten da hau? Oso erreza da. Hemen jarri eta txertatu botoira joango naiz, eta txertatu botoian, gehiago aukerari eman da, azkena agertzen zaidan aukera erreferentzia zerrenda da. Erreferentzia zerrendan klik egiten baldin badet, ikusten dezute, behian agertu zaidalaia da, ba, sortu deten erreferentzia hori. Erreferentzia zerrenda honetan ezin dira aldaketak egin zuzenean, bai aldaketa guztiak erreferentziak txertatzen ditudan leku horretan egin behar ditut. Eta hemendikan aurrera, ja zerrenda txertatu deten momentutikan aurrera, testuan zehar erreferentziak gehitzen baldin banoa edo lekuz mugitzen baldin baditut, behean automatikoki egingo dira aldaketa horiek. Beste erreferentzia bat ere sartuko dut, ba, ikusteko nola funtzionatzen duen, ba, kasu honetan liburu bat hartuko dut, bai, ikusten dezute hemen laugarren erreferentzia liburu bat dela, ISBN-a kopiatuko dut, horrelaxe, eta erreferentzia sartuko dut, ba, bueno, edozein lekutan adibide bat delako. Hemen ISBN zenbakia jarriko dut, sorturi emango diot, eta ikusten dezuten bezala topatu dit liburua zein den, txertatu eta bi zenbakia jarri dit, eta beheko erreferentzia zerrenda honetan automatikoki gehitu da. Eta nik orain, bigarren erreferentzia hau testuan zehar mugituko banu, eta ona, pasako banu adibidez, ba, automatikoki zenbakia aldatzen da, eta behean ere ordena automatikoki aldatzen da. Bueltatuko naiz patata tortillaren artikulura, eta orain hitz egingo dugu piperrari buruz. Ba, ikusi dugu tipula aipatzen denean erreferentzia bat daukala horren alboan, baina ikusten dugu gero piperrak ere aipatzen dituela eta hor baiste ohartxo bat agertzen zaigula. Erreferentzia behar jartzen duen ohartxo bat. Honek zer esan nahi du? Ba, bueno, norbaitek gehitu duela piperra ere badela patata tortillaren ohiko osagaietako bat, baina baieztapen horri ez dio erreferentziarik jarri. Horregatik, kasu honetan erreferentzia behar duela jartzen duen ohartxo bat dago bertan. Hau kasu honetan horrela jartzen da, ba, bueno, patata tortillak piperra baduen edo ez duen ez delako ilala biziko gauza bat, baina horrelako zerbait ikusiko bagenu adibidez gai delikatuagoa duen artikulu batean, ba, gaixotasun bati buruzko artikulu bat adibidez, topatuko bagenu informazio bat, ba, bueno, garrantzitsua dena eta delikatua izan daitekeena eta erreferentziarik ez duena, ba, agian erreferentzia behar duela esaten duen ohartxo bat jarri beharrean, informazio hori ezabatu beharko litzateke, ze horrek ondorioak eragin ditzake, bai, ba, gaixotasun bati buruzko informazioa bilatzera zoazenean Wikipediara, benetakoa ez den informazioa topatzen baldin badezu, horrek eragin negatibo zuzena eduki dezake pertsonaren osasunean, eta hori askoz ere gehiago zaindu behar da. Baina, bueno, kasu honetan, piperrari buruz ari gea, eta esan bezala, hau ez da ilala biziko kontu bat, eta horregatik, ba, bueno, erreferentzia behar duela jartzen da ohartxo moduan hemen, baina oraingoz ez dago ezabatuta. Beste elementu importante bat, irudiak dira. Gure artikuluari irudi bat txertatu nahi baldin badiogu, egin behar deguna da hemen txertatu botoiari sakatu eta multimedia fitxategiak aukera sakatu. Hemen irekitzen zaidan bilatzaileak Wikimedia Commons irudi libreen biltegi erraldoian egingo digu bilaketa. Kasu honetan, patata, tortilla da nik bilatzen dudana, horrela bilaketa eginez gero ikusiko dut ea emaitzaren bat ematen didan edo ez. Emaitza batzuk baditut, primeran. Zer gertatzen da batzuetan? Ba, bueno, irudibiltegi erraldoi honek milioika irudi ditu, baina batzuetan bilaketak egitea ez da oso erresa. Eta baliteke zuek hemen bilatzailean kontzeptu bat jarri eta emaitzarik ez agertzea. Zer da egin dezakezutena? Ba, adibidez, zuek sortzen ari zareten artikulua beste hizkuntza bateko Wikipedian existitzen baldin bada, egin dezakezuena da hizkuntza horretako Wikipediara jo eta bertan ikusi ea irudirik erabiltzen den. Kasu honetan, ba, ni patata tortillaren artikulura joango naiz. Imaginatu dezagun, niri argazki hau gustatu zaidala eta hau erabili nahi detela nire artikuluan. Nola egin dezaket, hemendik hartu eta nire artikulura eramateko. Vale. Egingo detena da, klikatu bertan, eta hemen xehetasun gehiago jartzen duen aukerari sakatuko diot. Eta horrela irikiko zait,
argazki honek Wikimedia Commonsen duen bere txoko propioa. Hemen ikusi dezaket argazkiak nola izena duen, eta egin dezakedana da bere izena hartu, eta bilatzaile honetan izen horretatik bilatuko dut. Hemen txedaukat, bilatzen ari nintzen, argazkia, bale, ba, tortilla asturiana, sekulako itxura daukana. Zer gertatzen da? Batzuetan, agian interesatzen zaidan argazkia ez da justu hau, baina horrekin lotura duen beste argazki bat interesatuko litzaidake. Horretarako biderik erabilgarriena kategoriak dira. Hemen Wikimedia Commonseko argazki honen txokoan, behera joaten baldin banaiz, ikusi dezaket ze kategorien barruan sartuta dagoen argazki hau. Agian nik nahi dut patata tortillaren argazki bat, baina ez da justu hau neri interesatzen zaidana, eta orduan egin dezakedana da, ba, Spanish omelet izeneko kategoriara jun, eta hemen irikiko zait kategoria horretan dauden argazki gehiago ikusteko aukera. Eta hemendikan aukeratu nezake edo kategorietan begiratu dezaket, ba, ikusteko zein interesatzen zaidan gehien. Baina bueno, itzuliko naiz nire proba horrira, jadanik aukeratu detelako zein den interesatzen zaidan argazkia, eta egin behar detena da, ba, bueno, klik egin argazki honetan eta esan behar diot erabili nahi dudala irudi hau. Eta irikiko zait leihotxo hau. Hemen egin behar dudana da argazkiaren azpian agertuko den oineko testua idatzi, ba bueno, patata, tortilla, kasu honetan, besterik gabe. Eta hemen esan diezaioket artikuluan nun kokatzea nahi dudan. Ba, eskuinetan, erdian edo ezkerrean, ba bueno, eskuinean jarriko dut eta txertatzeko esango diot. Bai, eta hementxe agertzen zaila da, ba nere patata tortillaren argazkia. Tamaina ere aldatu diezaioket hemendik handitu edo txikiagotuz. Baina horrelaxe sortuko litzateke edo horrelaxe sartuko litzateke irudi bat artikulu batean. Eta azkenengo oinarrizko elementua infotaula automatikoa litzateke, hemen eskuinean agertzen den hau. Infotaula automatikoak izenak berak esaten duen bezala automatikoki sortzen dira, baina bueno, egin behar dena da dagokion txantilloia jarri. Mota ezberdinetako infotaulak existitzen dira, ba, biografientzat, edo liburuentzat, edo pelikulentzat, herrientzat, hori, bueno, jungo zarete ikusten, baina hemen garrantzitsuena da jakitea txantilloi bat txertatuta modu automatikoan betetzen diren infotaulak direla eta Wikidataren bidez funtzionatzen dutela, bale? Wikidata datu base erraldoi bat da eta orduan sistemak egiten duena da bertatikan hartu artikulu horri buruz dagoen informazio guztia. Gure proba horrian ezin ditugu infotaulak sortu, ze gure proba horrian lanean ari garenean gure kuaderno pertsonalean ari gara eta hor ez daude Wikidatarekin eta bestelako elementuekin ez dago loturarik eta beraz txantilloi bat sartuko banu infotaula automatiko batena, berak ez luke loturari topatuko bestelako datuekin. Bale? Artikulu bat sortzen ari naizenean, nik txantilloia sartuko dut infotaula batena, baina ez da bertan informaziorik agertuko, nik artikulu hori publikatu eta bestelako hizkuntzetan existitzen diren artikuluekin lotura egiten duten arte. Hala ere, ikusi dezakegu nondik sartzen diren txantilloi hauek, ba bueno, artikulu bat idatzi behar dezutenean jakiteko. Bueno, nire proba horrira joango naiz, eta hemen txertatu botoian, klikatuz gero agertzen da txantilloia izeneko aukera bat, eta hemen bilatu dezaket bazein den sartu nahi deten infotaula. Jarri dezaket, infotaula, eta ikusten dezute, ba, bueno, aukera batzuk agertzen zaizkidala, baina aldiz jarriko banu biografia infotaula automatikoa agertzen zait adibidez. Bai, hemen daude aukera ezberdinak. Baina, bueno, esango nizueke infotaula automatiko hauekin ez gehiegi obsesionatzeko, ez baldin badezute oso ondo ulertzen ere nola funtzionatzen duten. Ez da ezer gertatzen. Oinarrizko elementuen artean sartu dut, ba, bueno, artikuluetara sartzen garenean beti eskuinetan ikusten ditugun taula hoiek direlako, eta batzuetan, ba, hasiberria den jendea saiatzen delako hoiek eskuz sortzen, eta ez, eskuz ezin dira egin. Horregatik, ba, jakin behintzat automatikoki egiten diren infotaula batzuk direla, eta txantilloien atal honetan kuskusiatu dezakezute eta investigatu dezakezute pixka bat, ba, hauen inguruan. Eta hau aipatuta, ba, bukatuko genuke oinarrizko elementuen atal praktiko honekin. Gogoratu dezagun, gure proba horrian ari gehala lanen, bale? Gure kuaderno pertsonalean ari geha, beraz, egin probak bildurri gabe. Eta gogoratu baita ere, zerbait gordena idezuten bakoitzean, aldaketak argitaratu izeneko botoi honi sakatu behar diogula,
ez delako gorde botoirik existitzen. Eta bueno, ba, hau guztia ikusita, faltako litzaigukeen azkenengo urratsa da, gure proba horrian egin degun hau, nola bihurtu benetako artikulu bat, edo nola aldatu, nola editatu gauzak jadanik existitzen den artikulu batean. Hori, esan bezala, hurrengo bideoan ikusiko dugu. Hurrengora arte!